Kaixo, ongi etorria. Hasierako azken 5 problemak egingo ditugu. Seigarrena da, zenbat minutu daude egun baten, heren baten, laurdenaren erdian? Orduan hau dira minutuak. Ikusi behar dugu horietako zein den. Orduan hartu behar dugu egun bat. Eta zein behar dugu egun hori zati 3. Egin dezakegu minutuekin edo orduekin. Ni hasiko naiz orduekin, eta gero ezin dudanean minutuera pasatuko naiz. Orduan, egun baten heren bat zen bada? 24 ordu zati 3. Diala 8 ordu. Lehenengo egin dugu. Hurrengoa. Honen, 8 ordu hauen laurdena. Hor hartu behar dugu 8 ordu, eten behar dugu zati 4. Zenbat dira? 2 ordu. Eta azkena, atatzea ez egunaren erdia. Orduan, 2 orduren erdia, zati 2, da ordu bat. Ordu bat, zenbat minutu dira? 60. Orduan, erantzuna izango litzateke hau. A. Egiteko beste era bat horrela izango litzateke. Ni ditut 24 ordu, eta egiten dut 24-ren heren bat, orain badut bider heren bat. Eta honen laurdena. Eta honen erdia. Eta zer gertatzen da? Egiten dit biderketa. 3 bider lau, bider 2. 24, eta 24 bider bat, bider bat, 24, zati 24, bat. Ordu bat izango litzateke, emaitza baita ere da 60 minutu. Ikusten da zuen bezala, modu desberdinak daude egiteko. 7. 3 laukizuzen horma baten kontra pilatuta daude. Horan, hau izango da horma, eta pilatuta daude. Euren azalerak 30, 48 eta 67 dira, irudian agertzen den bezala. 30, 48, 67, azalerak. Alde batzuen luzerak irudian ageri dira. 5, hemen 2, 3, hemen galdera ikurra. Zein da galdera ikurraz markatutako laukizuzenaren aldearen luzera? Horan, galdetzen dugutena da, aldearen luzera, zenbat den neurri hau. Hasiko gineke, noski, nik uste dut hemendik eudela errexena. Azalera 30 baldin bada, eta 5 izaten da oina bider altura. Zenbat izango da 30 izateko? Izango da 6 bider 5. Hau da 6. Hori baldin bada 6, hemenik honeaino zenbat daudena? 8koa da. Izango izateke 8 bider zenbaki bat, 48. Izan beharko luke derrigorrez 6. 6 bider 8, 48 delako. Oan badakigu, hau dena, dela 8 gehiru, 11. Zerrekin bidertu behar da 11 izateko 77? 7kin, ez da? Horrek esan nahi du, emaitza dela D. 8. Anderrek zenbaki oso positibo bat idatzi nahi du 5 kuadroetako bakoitzean. Ondoz-ondoko zenbaki bikoteen biderkadura irudian ikusten diren emaitzak izan daitezen. Horan, hemen jarri behar dira zenbaki osoak eta positiboak, ez dute balio negatiboak. Eta bestetik esaten du, ondoz-ondoan daudenak, biderkatuz eman behar du hau. Biderkatuz eman behar du 15 eta horrela. Zein da 5 laukietan idatziko dituen zenbakien batura. Orduan, aurkitu baritugu 5 zenbakiak eta batu. Nondik hasiko ginake? Nik uste dut errexena izango litzatekela hemendik hastea. 15. Nola lortu daiteke 15? Daude aukera desberdinak. Bat bider 15, 15 bider bat, 5 bider 3, eta 3 bider 5. Hori dira gauden aukerak. Hori baitugu. Horrela jarriko dut. Orain, beharko genuke honekin 30 izatea. Hora jarri beharko genuke hemen 30, posible dela. Hemen bider 2, posible dela. Hemen bider 6, posible dela. Eta hemen bider 10. Oraingoz, posibilite guztia daude. Orain 42 lortuko genuke hola eginda. 42. Horan, 15 bider zerbait ezin da lortu 42. Horan, hau ezin da. Bat bider 42, hori posible da.
Hiru bider zerrekin bidertu beharko nuke? 14kin, hiru bider 14 da 42, eta 5 bider zerbait 42 hau ere ezin da. Horan, bi bide bakarra ditugu, edo hau, edo hau. Goazen ikustea, 28 lortu behar dugu. Orduan, izan behar dugu, hau bider zerbait, 28. 42 zerekin bidertu behar da izateko 28 ez dago. Eta 14, bai, 14 bikin egiten badugu, atatzen da 28. Orduan izango litzateke, 6 eta 5, 30 izateko, 5 bider 3, 15 izateko, 3 bider 14, 42 izateko, eta 14 bider 2, 28. Orain zer egin beharko ditugu? Batu. Orain batutzea fatazeu, 6, 5, 3, 14, 2, batutzen badugu dena, izango litzateke 0, 3. 30, C, izango litzateke erantzun zuzena. Bederatzigarrena, Daniela nerabea da. Bere aitonak 60 eta 70 urte artean ditu. Danielaren eta aitonaren adinak digitu berberak dituzte. Zer adin zuen aitonak Daniela jaio zenean? Lehenengo jakin beharko dugu bakoitzaren adina, ezta? Aitona izan daiteke, hau, 61, 2, 3, 4, eta digitu berenak izateko, Danielak izan beharko dituzke hauek. 16, hau da alderantziz, 26, 36, bueno, ez dut jarraituko, ze esan digu nerabea dela. Eta nerabea ze urte edo ze adina tartea da, 26 ez da nerabea. Nerabea, hau da, 16 urteko bat, bai. Hala eta guztiz ere jarriko bagenu 60, eta hemen alderantziz 06, bi arazo daude. Lehenengoa, ez dugula jartzen 06, orduan digito berdinak ez dituzke izango, eta 6 ez da nerabea, aurra da. Orduan, adinak badakizkigu. 61 eta 16 urte. Orduan, erantzun beharko digu honi, zer adin zuen aitonak Daniela jaio zenean. Orduan egin beharko duguna da, 61 kendu 16. Eta gelditzen zaizkigu 5, 4, 45 urte. 10. Laukizuzenaren azaleraren zer ehuneko dago koloreztatuta? Ulertzen da, koloreztatuta gorrian gatika eri gerala, ezta? Orduan jakin beharko dugu, zein den azalera guztia, zein den koloreztatuta, eta proportzioa kalkulatu beharko dugu. Zatiketa bat, ezta? Orduan, goazen kalkulatzea zenbaden guztia. Badakigu, azalera guztia, edo totala, izango litzatekela oina bider altura. Zenba da oina? 40, gehi 40, gehi 20, 100. Eta altura ez dakigu, orduan jarriko dugu adibidez, H. Orduan da, 100 bider H. Orain goazen ikustea gorriz dagoena azalera. Lehenengo triangelo kalkulatuko dugu, oina bider altura zati bi. Orduan, oina zenba da 20. Bider altura H, zati bi. Eta gero, hau egin beharko dugu baita ere, ezta? Oina 40, bider altura zenba da? Berriro, H da. Okerra joa, baina altura horrean neurtzen dugu, perpendikularki. Orduan, bider H, zati bi. 20 bider H, zati bi da 10 H, eta 40 bider H, zati bi da 20 H. Horrek esan nahi du, hau dena dela 30 H. Esan dugu proportzioa dela. Orain barko dugu, jartzen dugu zatiki bat, eta goian jarriko dugu zatia, 30 H, eta behan totala, 100 H. Badakigu, bidertzen nahi dena eta zatitzen nahi dena, kendu daitezkela, simplifikatzeko. Orduan, gelditzen zaigu, 30 zati 100. Eta hori zer da? 130. Ne baduzu, baita ere egin daiteke, zailagoa ina baina noski, 30 zati 1, 0,3. Baina 0,3 badakigu dela 130. Orduan, zein jarri beharko dugu? B. Eta honekin amaituko genituzke hasierako problemak. Azalpenak lagungarriak izan zaizkizulakoan beste bat arte. Agur?